Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde on guztioi, ja ostirala da, asteburua hortxe daukagu. Gu gaurkoan programa daukaguela ere, gaurko egunerako gonbidatu bat daukagu gurekin, Lorea Flores da, Greenpeaceko taldekoa. Eta programa amaieran, Barainainen egondako bertso saio bat emitituko dugu, baina orain, has gaitezen beti bezala gaurko eguneko edukiekin. Gaurko eguneko irailak 6eko efemerideak aipatuko ditugu. 1522 urtean, Juan Sebastián Elkano nabigatzaile gipuzkoarrak Kadizera iritsi zen munduari bire eman ostean itsasontzi bat eta 18 gizonekin. Mende batzuk geroago, duela urte batzuk, 2007an Luciano Pavarotti tenori talarra, operako abeslarien artean ospetsunetarikoa zendu zen 71 urterekin. Goazen orain, asteburu honetako agenda errepasatzera. Gaur arratsaldean, Francisco Zubiarte plazan Burlatan, Iruñerria dantzabira taldeak dantza ikuskizuna emanen du arratsaldeko 7etan. Sarrera libre izango da. Bihar Antsoinen Harrikurro jaialdiaren edizio berri bat egonen da, arratsaldeko 7etan hasiko da, eta sarrera libre izango da. Ta bihar ere, arratsaldeko ordu batak eta laurden gutxitan, Pinpalbil jaialdiaren 3. edizioa egonen da Burgoen plazan, eta sarrera libre izango da. Goazen gaurko eguneko komunikabideen portada nagusiak aztertzera. Diario de Navarrako azalarekin hasiko gara, Txibite presidenteak Nafaramei PFSA izultzera konprometitzen dela nabarmentzen dugunkariak bertitular nagusian. Argazki nagusian berriz, Los Arcosetik irtendako Espainiarako biraren irudi ageri da atzo Nafarroa utzi baitzuen. Alboko albistetan, PSNek Navarra Sumak proposatutako sinbolo legea ez duela babestuko azpimarratzen du. Kurtso berriarekin, ikasle pisuetako festak itzuli direla aipatzen du egunkariak ere. Bestalde, Helbetianitasuna taldeak Asobal Liga gaur hasiko du Bartzelonan. Azkenik, PSOE eta Podemos negoziazioak mantentzen dituztela argitzen du egunkariak. Diario de Noticiaseko portadara pasako gara, bere titular nagusiak dio PSOEk eta Podemosek euren desberdintasunak azaldu dituztela aurrerapenik gabeko bilera batean. Beste albistetan, Anaitasuna taldearen aurkezpena atzo egin zen, bestalde Inigo Muguruza musikariaren heriotza nabarmendu du egunkariak bere portada nagusian. Bestetik, maila oposizioaren protestaren aurrean zuzendu da bi edilen falta eta gero. Argazki nagusian, olio produkzioa beroa dela eta jeitsi egin dela nabarmentzen du egunkariak Aronizen atoretako argazki batekin. Txibiteren deklarazioak ere azaleratu dituzte, eskuinak iraindu besterik ez dietela egin azaltzen du presidentak. Nafarroako 80 eskola landatarrek 3.119 ikasle jasotzen dituztela aipatzen du. Berrogeitik defentsak eskatzen duen esia ukatzen du Ezkabamendian. Ozinedako konbenioan baliogabetasuna konfirmatu du kontentziosoak. Azkenik, iaz 6.000 helduk euskarazko ikastaroetan apuntatu zirela azpimarratzen du egunkariak. Gara egunkariko azalarekin orain, PSOE eta Unidas Podemos enrokatuta jarraitzen duten arren hitz egitera hitzartu direla azaltzen du egunkariak. Beste albistetan, Johnsonek mozioa berrartu du hauteskundeak konbokatzeko. Etxegaraik Aranbuloren kasuan fiskaliak hartutako jokaera onartezintzat jo du. Zendutako Inigo Muguruzaren irudiarekin ireki du gaurko eguneko portada garak. Zubieta lantzen plataformak datu zientifikoekin kontatuko du emisioak aztertzeko orduan. Azkenik, Seaskak ikasturte berria 4.000 bat ikasle berriekin abiatu duela aipatzen du egunkariak. Berria egunkariko azala aztertuko dugu orain,
Inigo Muguruzaren irudiarekin hasi du egunkariak bere portada nagusia eta honen heriotzaren berri emanez. Macronek pentsioen erreforma sakona sindikatuen kritikekin elkarrizketak hasi dituela aipatzen du bereak ere. Bestalde, etxebizitzari buruzko erreportaje seriaren 3. alea dakar gaur egunkariak. Etxegaraik Frantziari egotzi dio xistorren kartzela zigorra ezberdina zatekeela euskalduna ez balitz. Britania handiko parlamentuan astelenenean berriz ere bozkatuko dutela argitzen du berriak. Gerardo Bujandaren heriotza ere ekarri dute portadara. Peio Joraguria Siaskako lehendakariaren irudia agerita portadan ere eta kurtso berriari buruzko deklarazioak ekarri dituzte azalera. Euskal Herria Irratiko portadarekin amaituko dugu. Parlamentuan Altsasuko auziaz lan saioa proposatu dutela nabarmentzen du Irratiak bere portada nagusian. Bestalde, Hiruburgoen erdiaroko azokan 100 saltoki inguru izanen dira. Eta azkenik, gobernuak totem, matril eta marken bidez Nafarroako memoria historikoko lekuak seinalatutako dituela aipatzen du webguneak. Goazen gaurko eguneko albisteak azaltzera. Zizurreko kontuekin hasiko dugu albistegia. Zizur nagusiko udalak aurtengo jaietako programa plazaratu du. Irailaren 11-tik 15-era arte iraungo duten aurten Zizur nagusiko jaiak eta bertako udalak aurtengo programa plazaratu egin du bere webgunean. Irailaren 11-an eguerdiko 12-etan jaurtiko dute jaiei hasiera emango dien Zuziria udaletxeko balkoitik. Jarraian, Zizur nagusiko erraldoien eta buruan dien konpertsa irtengo da musikarekin kale jira moduan. Atarrabiako albistetara pasako gara orain. Atarrabiako udaleko berdintasun zerbitzuak antolatutako ikastaroetara apuntatzeko epea amaitzear dago. Berdintasun zerbitzuak berriro ere eta aurreko edizioetan izandako arrakasta ikusita, mindfulness eta biodantza ikastaroak programatu ditu. Lehena irailaren 18an hasi eta azaroren 27an amaituko da. Asteazkenean eginen da arratsaldeko 4-etatik 5 arte kulturetxean. Prezioa 10 eurokoa da eta izena emateko 012 telefonora deitu behar da irailaren 9 baino lehen. Biodantza ikastaroa berriz irailaren 16an hasi eta azaroren 25an amaituko da. Astelehenean eginen da 7-etatik 8 arte kulturetxean. Prezioa 10 eurokoa da ere eta izena emateko 012 deitu behar da. Aurtengo jaietako txupinazoa nork jaurtiko duen erabakitzeko bozketa martxan da ere. Herritarrek irailaren 4-tik 15-era erabakiko dute aurtengo txupinazoa nork botako duen. Beraz, udalak epe hori izarri du jendeak botoa eman dezan. Guztira, 3 hautagai dira, 3 ere jai batzordeak hasierako hautagai guztien artean aukeratuak. Hautagaiak ondorengoak dira, Klub Ziklista Bilabes, Atarrabiako voluntarioen taldea eta Karrika luze. Bozkak udaletxean 012 telefono bidez eta udalaren webgunean egin daitezke. Iruñeiko albisteekin amaituko dugu gaurko albistegia. Hiruburgoen erdiaroko azokan 100 saltoki inguru izanen dira. Gaur ostiera arratsaldean irekiko da Hiruburgoen erdiaroko azoka. Bertan 120 saltoki izanen dira elikagaiak, artiso produktuak eta bestelakoak salgai alde zaharreko kaleetan zehar. Hiriko erdialdea apainduta dago da banderez, zutoialez eta estandartez. Igande arte azoka hau berriro eskaintzeko. Gainera, azokan musika, jarduerak eta lantegiak izanen dira goizak zen arratsaldeak girotzeko. Gaur arratsaldean amaituko da Iruñea Ilunabarrean programa. Txikientzako tailer eta DJ batekin. Musika elektronikoa eta txikientzat zuzendutako tailerrak egonen dira kometak egiteko. Gaur arratsaldean Iruñea Ilunabarraren azken saioan. Arratsaldeko 7-etatik gaueko 10 arte plazan egonen dira doako aktibitate hauek. 3. urtez egin izan da programa hau Kontzientziarte asoziazioarekin elkarlanean arituz. Gobernuak Nafarroako memoria historikoko lekuak seinalatuko ditu. Elementu informatibo ezberdinak, gertakariak testuinguruan jarriko dituzte, toki horiek oroimen leku bihurtzeko eta bake zein bizikidetza baloreak transmititzeko. Gobernuak Nafarroako memoria historikoko lekuen seinaleztapen gidaliburua onetsi du, bere ezagutza sustatzeko eta beldurraren leku horiek oroimen eta bake zein bizikidetza baloreen transmisioen eremu bihurtzeko.
Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta urez hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, baztango bihotzean, baztan kanpina. Magazineko bigarren partera iritsi gara eta gaurko eguneko gonbidatuari paso emango diogu. Gaurkoan Lorea Flores etorri da, Greenpeace erakundeko kidea da eta aurten erakundeak egin dituen lanei buruz hitz egitera dator. Arratsaldeon guztioi, gaurkoan Lorea Flores daukago gurekin, Greenpeace erakundeko kidea da eta aurten erakundenetan egindako lanei buruz hitz egitera dator. Arratsaldeon, Lorea. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi. Uda pasata ja kurtsosiera berriarekin, ezta? Bai, lasaiago erranen nuke, baina ez dakitegia denez, izan ere, udan zehar lan mardula izan dugu, baina hemendik aurrera ere irailean espero dugu gauza asko ditu egiteko. Esan bezala, zuk Greenpeace erakundea lanak egiten duzu, baina zehazki zer motatako lanak egiten duzu bertan? Ni zehazki naiz Greenpeaceko mobilizazio koordinatzailea hemen Euskal Herrian. Ego Euskal Herrian, bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan. Orduan batez ere nire lana zera gure bulegoa edo sede nagusia Madrilen dago, orduan pixka bat zubilana egiten dut hemen ditugun bolondres talde guztiak, hiriburu guztietan badago Greenpeaceko bolondres talde bat, orduan beraiekin pixka bat koordinatu, egiten ditugun aktibitateak, ekintzak eta bar, eta gero pixka bat ere ordezkari, hori komunikabideekin, politikariekin, olako harremanak ere egiten ditu. Eta zenbat denbora daramatzazu postu honetan? Iazko azaroan hasi nintzen, beraz ez daramata hainbertze denbora ere, baina nahikoa gauza honitz ikasi eta aurrera eramateko. Orokorrean denbora honetan, erronka nagusirik izan duzu postu honetan edo postuak egunerokotasunaren dauka erronka nagusia? Egia da, egunero gauzak badaudela eta egunero horreri aurre egin behar zaiola, baina bi aukeratuko nituzke, hasietan nahiko azkar martxoan izan genuen hemen getxon egin genuen Jon Kortajarenarekin batera, egin genuen olako hondartza garbiketa handi bat, plastikoen auzian inguruan pixka salatzeko, enpresa handiek sortzen dituzten plastiko kopuru handi guztiek, nola azkenean itsasoan, hondartzetan, erreketan amaitzen dute. Eta horrek denak hainbertze jende etorri behar zuen, horrek denak eskatzen du antolakuntza handia eta erronka handia izan zen, baina ongi atera eta pozik. Eta bertzea izan zen Bilbon Arctic Sunrise, itsasontzia egon zen, aste batez ekaina. Eta horre nahiko kanpaina handia da, ipar polotik ego polora doan kanpaina bat, nahiko indarra handia jarri dugu horretan helburua hitz anbiziosoak gaudelako eta berdin hori den antolatzea, bolondresekin koordinatzea, baimenak eskatu eta horrek denak suposatu zuen erronka, baina polita beti ikasten da asko eta jendearekin harremanetan beti ateitzen dire esperientzia polita. Osongi. Horten ere, nabarmena izan da, udonetan egondako hainbat zute, bai Brasilen, bai Kanarietan, baita ere Afrikan ere. Nola ikusten duzu egoera hau? Egia da egoera ez dela berdina hemen Kanariar irletan jasan ditugun zutenak edo adibidez Brasilen eta Amazonean ematen ari direnak, ez. Azpimarratu beharra dago adibidez Brasilen eta Amazonean ematen ari direnak modu batean erranda nahita sortutako suteak dira, ez? Azkenean deforestazio politiken barnean sartzen den zerbait. Baso hori suntsitzen ari dira, batez ere nekazal eta beltzaintza industrialerako mesedetan, ez? Basoa diren lur horik eraldatzen dituzte, lehendabiziko egur preziatuak eta ateratzen dituzte eta horrekin komertziatzen dute. Horren ondotik sua ematen diote, nahita,
ondotik soja eta olako soja, palma, olako landareak ekoiztu ahal izateko, eta hori gero pentsuan bihurtzen dute esportatzeko, ez? Eta adibidez Espainiar estatua soja importatzaile handienetakoa da, bazerriak eta olakoak bazkatzeko. Eta gero Kanariar uharteetan ematen dena, gehiago da pixkat, arazo diferenteak elkartzen dira alde batetik aldaketa klimatikoa dago, ez? Gero eta temperatura altuagoak ditugu, idorte handiagoak, horrek denak eragiten du, sute probabilitatea igotzea, ez? Azkenean lehorra dagoenean baso bat edo, aski da zera, txispa txiki bat pizteko. Eta bertzetik ere gertatzen dena landa eremuarekin egon den harremanaren hausketa, ez? Gero eta gehiago hirietan bizi gara, lehen nekazari gehiago zegoen, abetzan gehiago, orduan basoen kudaketa bertze modu batean ematen zen, orain hori dena abandonatu egin da, eta beraz badago materia organiko pila basoetan, orduan behin pizten dela, askoz errexago edatzen da. Urteak daramatzagu suteak izaten, interneten egon dira hainbat grafiko modukoak, hainbat urteetan zehar onditu izan direlako suteak, eta nola ikusten duzu dagoela arazoa? Hori da, suteak berez, ekosistema naturalen berezko ezaugarri bat dira, eta natura puntu bateraino gai da ez, sute horiek bere gain hartzen, horieri buelta ematen. Gertatzen dena aldaketa klimatikoarekin batera, eta hori basoetan eman den kudaketa aldaketa horrekin gertatzen diren suteak geroz eta handiagoak direla, kudeatzen zailago, eta gainera arriskutsuak askotan ere egiten den planifikazio forestala eta urbanistikoa ez delako egokiena ez, eta azkenean suteak iristen dire etxeetara, horrek suposatzen duen kalte ekonomiko eta personal guztiekin. Orduan hori argi dago behar dela aldaketa bat, arautegietan, behar dire, legeak badira behartzen dituztenak emergentzia planak eta prebentzio planak ezartzera, baina egia da askotan olako herri txikietan justo direnak baso eremu handienak dituztenak ez dituztela ez baliabide tekniko eta ekonomikoak horiek aurrera eramateko. Orduan pixka bat ere ez gobernuetatik, administrazioetatik behar da ere konpromezu hori politikak aldatzeko eta plan horiek garatu ahal izateko. Pixka bat gaiaz aldatuz, lehen komentatzen duzun bezala, plastiko, ozeanetan egondako plastiko handitzearen kanpainetan ere murgita egon zarete, komentatu duzu Getxon egondako aktoa, bestein bat gauza egin dituzue denbora honetan zehar ere? Bai, Getxoko horren atzetik ere estatuko bertzain hondartzetan ere garbiketak egin ziren. Honen helburua batez ere zen erran bezala, hondartzetan pilatzen ziren, guk ez ditugu garbiketa egiteagatik egiten, azkenean hori ez da benetazko soluzio bat, ez? Egun batean garbitzeagatik, gero plastikoak iristen jarraituko dute. Gure garbiketa hauen helburua zera da, bertan pilatzen ditugun plastikoen sortzaileak, markak identifikatzea, ondoren marka edo enpresa hauei erantzunkizun bat eskatzeko. Orduan, holako auditoria edo deitzen diegula hainbat lekuetan egin dugu, eta gero horrekin marka hauen gana jo dugu eskatzeko beraien produkzioa aldatzea, ez? Bertze motako alternatiba batzuk eskatzeko, ez izatea erabilera bakarreko ontzi guztiek horiek, gainera azkenan iristen direnak itsasora, ez direla modu egokian kudeatzen. Eta horrekin lotuta ere ez, pixka bat lotua dago, lehen aipatu da Ipar Polotik Hego Polorako kanpaina hori eskatzen duena ozeanoen babesa, ez? Eta hain zuzen ere gure itsasontzia gelditu ziren Karibeko arkuan, hor Bermudetako trianguluan inguruan, hor dago Sargazo itsasoa, ez? Eta da haitzeko sistema berezia, bertan badaude alga batzuk, baditu korronte ozeaniko berezi batzuk, eta da gune bat agitze importantea, dortotkak, angilak, hor ugaltzeko, baina preziski hor dauden korrontengatik sekulako plastiko kopurua pilatzen da, eta kaltea eraginaz bertako bizi duenei. Orduan, tur horretan ere bertan gelditu ginen, zientzialari batzuk gure itsasontzian etorri ziren neurriak hartzeko, eta era berean irudien bidez egoera salatzeko aukera izan genuen. Hala eta guztiz ere, plastikoak arazo larria dira
plastiko masa handiak eta baita ere mikroplastikoak, baina hortan ez da gelditzen ere ozeanoak kaltetzen dituzten gaitzen artean, baita ere isuriketa daude, ezta, edo eta... Bai, horrela da, Iparpolotik Egopolorako espedizioa abiatzerakoan, edo pixkaldenago justa kaleratu genuen txosten bat, zeinetan adierazten zen behar hori ez, ozeanoak babesteko. Azkenean guk eskatzen duguna da nazio mailako, mundu mailako tratatu bat eskatuko duena ozeanoen 30% babesa ez, eta hor txosten horretan identifikatzen genituen arazo nagusiak ez, nagusia eta dudari gabe eta denen hauetan dagoena da aldaketa klimatikoa bera, plastikoak, arrantza ez, arrantza industriala edo gaur egunera egiten den bezala ez, hori ere arazo larri bat suposatzen du eta gero eta gehiago ere bai indusketak. Azkenean lur gainean ditugun mehatzeak eta batzuetan ez, agortzen hasten dira eta ikusi dute itsasondoan hainbaldekuetan daudela olako material preziatuak, baita baliabide genetikoak eta hasi dira ematen hainbaldekuetan indusketarako baimenak eta horrek ere ekosistemetan eta bertako bizidunetan sekulako mina eragiten du. Orokorrean, Lorea, aurtengo urteko balantzea egingo bazenu, nolako balantzea aterako litzateke? Bueno, badaude beti bezala, enuke erranen bereziki urte ona izan dela, honengatik suteen kontuangatik, gainera oraindik negoziaketak martxan daude, aipatu dugu nazio mailako ozeanoak babesteko tratatu horren inguruan, baina dagoeneko hiru erronda edo negoziazio erronda eman diren Nazio Batuen erakundean eta oraindik badirudi estatu indartsuenak edo ez daukatela olako konbikziorik, baina bertzalde ere badaude izpiak ez, adibidez joan den urtetik impuesto al sol delako hori edo bertan bera gelditu zenetik, gero eta iniziatiba gehiago daude batez ere herritarretatik ateratzen direnak, ez, energia erabiltzeko modu berriak, gero ere mugimendu guzti hau ez, gazteena edo apatean atera dena ez, berriz ere txispatxiki batetik gretak piztu zuen, apatean mundu guztia sekulako mobilizazioak ez, orduan, badaude gazi gozoak, ez nuke erranen urte oso ona izan denik ere, baina, behintzat mobilizazio aldetik, kontzientziazio aldetik, ez dakit, zerbait piztu da eta hori beti baloratu behar da. Pixkat ere, elkarrizketa amaiera ematagatik, hurrengo aste eta hilabeteetan, beste hainbat kanpainetan egongo zarete lanean, kanpaina berriak diot edo berdinekin jarretuko duzute? Batez ere hemendik eta urte bukaera arte, bultzada berezia emanen diogu klima aldaketan inguruan sortu diren mugimendu guzti oneri. Orain bereziki iraia izanen dugu hilabete intensoa ez, azkenean 27 deitu dugu mundu mailako klima globala ez, mugimendu hau edo greba deialdi hau hasi zen gazteetatik, Fridays for Future bezalako mugimendutik, baina gero azkenean hainbertze erakunde ekologista, sozial eta barrek bat egin dugu eta hau den antolatzen, badugu lana eta azkenean egoera larria da eta egia da zientzialariek erran dutela gaur egun bizi dugun arazo larriena zalantzari gabe aldaketa klimatikoa dela eta orduan behintzat hemendik eta urte bukaera arte horretan egonen gara jotasu. Oso ongi, Lorea, plazer bat izan da zurekin hitz egitea, espero dugu kanpainekin dena ondo joatea, eta beste nonbaitetan etorri nahi baldin baduzu, gonbidatua egongo zara. Bale, mila esker zuri ere. Eskerrik asko. Amaitutzat emango dugu gaurko saioa, plazer bat izan da zuekin egotea, ja asteburua iritsi da, baina guk amaitu dugu astea. Orain, Marrainainen grabatutako bertso saio batekin utziko zaituztegu, mila esker eta asteburu ona pasa.